Gaur gamelo motzien Utikan Switch onlineko markua. Jende gehiegi ikusten dugu Lagunak, youtuberrak, streamerrak. Switch onlineko kontsola klasikotan jokatzen marko purtzilaki. Indet investigau. Investigau zeo naiz, hilabetiak etxortzen, a ber, zeaktikan, Neikoa deu. Nola gutxinez azpiko zatilak kendu? Barkatuta hori? Hasteko naizun kontsolara sartu. Jarraian, ezkerretan, ezarpenetara joan. Bukatzeko, azken aukera, kontrolak erakutsi jokoan zehar desaktibat. Bazen garaia dizkidea. Nik ez nakin nola iten zen hori.